saltzearen iturri aparta eta eduki sortzaile paregabea. Ane Urreztion, etorri. Ongi etorri, Ane. Eskerrik asko, eskerrik asko. Ondo, superpozik hemen egotiaz. Kriston ilusio etxeizuekin egotia benetan. Superpozik. Arizu, badakizu nola egin zen ospetsua TikToken? Nik ez dakit, Ez nola? ikusi bideoa? Nik ere ez dakiz zeba. Bai, badakigu. Eta zuk ere badakizu zein dan. Niretzat mozorroak dira, me encanta mozorratzia, me encanta inauterixak, eta dana. Eta aurten izan zarete, ilapaindegi ambulante bat, edo? Bueno, nik esango non, Herriko plazan montau ginen pelukei bat, Vale. eta bertan egon ginen. Eta jendea pasatu zen horri leo restaurantean. Ez que igual ditxarraintzen, orduan klientak itxiuki ginen. Klientak itxiuki. Nera amona bai etorri izan, eskat izan zen bastante show. Antolatu duzu, orain dela gutxi, eduki sortzaile baskari bat, edo kedada. Nola okurritu zitzaizun hau? A ber, nik uste hau oseinu okurritzezakon gauza badala, seguramente zuei ere okurritxuko zatzen momentun baten, baina nik esanuan bi bider pentsau gabe, benga, idaztan igua jendiai, eta ber, zezateien. Nik uste nuen esango ziela ezetz. Eta danak baetz, egin WhatsApp talde bat, eta gero jendia juntzan ezagutzen zoan jendia sartzen eta hola, eta oain ja, bueno, zenbagoz, berrotama... Bai. Eta bazkari baketsua izan zen. Baketsua ez. Baketsua ez, Hori zan, baina ze intentzia de maia, Bai. ni pertsona intensa bat konziratzen nahi. Artista, Bai, horrekorrian. Baina eske pertsona, ezautzen zinun pertsona bakoitza oain intensu, danak zian, beretan, esate zinun, sarietan ikustezuna, literalmente, olaxe, arpeiz. Begarriena norri izan zen? Alex Etxegibel nero ustez dudagabe. Bai. Azako matxeta Alex Etxegibel, baina eske momentu baten inkluso esan nion, Alex, benetan zea hola 24 orduz, da. Bai, niola nahi. Izkola da. Joango gara kalera ikusteko ia zer galdetzen duten. Inor gerturatu zaizu interesagaitik? Bai sentitzu nuala lehen komentauden topaketa hortan, bai igarri noan jendia zabola oso pendiente. Ez dut uste interesa itxik etorri zenik, baina bai igarri noan pixkat peloteua zentzu hortan. Zu orain, noski, esaretan zaude, eta jende askoren gana heltzen zara. Ze euskal aktore edo kantantek edo artistak jarraitu zaituenak egin dizu ilusio berezia? Niri kriston ilusio intzian adibidez, de repente mantxela jarraitzen Efe Jorre Parasek, Sara Sosaiak, intzian kriston ilusioa Marenek ematia jarraitzeko. Zesan noan, zetan da Mareneri jarraitzen. Eta orain eskuartean baduzu podcast berri bat, Bai. Ibarrenekin. Bai. Bada podcast bat, igandero atako da. Zen ik igandetan oso gaizki pasatet irutzat. Igandetako sentsazio hori dela hain txarra, uste dut nik neuk biharko noala modu bate entretenitzeko modu bat igandetan, eta adibidez izan zen ikerrek idatzi ziala, animatzen zea podcast bat ateatzea. Eta bi bider pentsagoa bezanion bai. Eta ez ginen ezautzen. Bueno, Ane, kalera goaz berriz, beste galdera bat egin dizut eta teknologiaren inguruan. Zein da mugikorraekin egin dezun erabilpen zaharrena? Badakitxe. Bai. Bota. Kontu faltzu bat dakat. Kotillatzeko beste kontu bat egin dut. Bale, egin duzu beste kontu bat, kotillatzeko beste... Bai. Eta jakiteko bera dela. Ez baduzu erabiltzen beste jeita botatzeko... Ez. Nik botatzen dizuet galdera. Ze onura izan ditzake 16 urtetik berako gaztei sare sozialak debekatzea? Niri super ondo irutzezate. Niri ere bai. Momentu hortan, azarra bango nintzen gurasoekin. Baina ustez, ikustezula, oain egoeri ikusitza, gero eta behan du euki mobila hobet. Azkenian, sariak daken eragina, guregan dake, imagino, zer, 13 urteko umiak ikusitzut nik mobilakin. TikToken eta... Ez, mila arazo alditxule ekarri horrek. Nik ustez mobil gabe askoz, gu ere, askoz hobete ongo ginala. Bueno, gu ez gara inoiz nekatuko, zure energiarekin, inoiz, eskerrik asko honetan kalaskara etortza gaitik, eta bukatzeko ez dakit, nik bakitanek baiet esango idala, baina TikTok bat egingo dugu, ala... Claro, por supuesto, nahi batze bai. Nila bakatik da bate. Badakazu ideia, ja. Badakin hundikan jo pizkatzuekin. Zumat idea daukazu. Kontatuko diguzu pizkat, edo... Ez, ikustiak ezak. Ikustea. Bai.